Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola kalkulatu behar dugun azken ebaluazioko emaitzak. Beti bezala, sartzen gara notak partzialetan eta aukeratzen dugu gure ikasgaia eta jartzen gara azken ebaluazioa. Ematen diogu hasi botoiari eta beti bezala eman behar dugu inportatu aukerari. Berdin du hemendik edo hortik, biak berdinak dira. Eta hemen, hautatu behar dugu bigarren aukera, kompetentzien batazbesteko, aurreko ebaluazioetako kompetentzien emaitzak inportatu batazbestekoa lortzeko. Orduan hau da, kalkulatu erabili beharko dugunak gure kalkulak egiteko. Aukeratzen dugu lehendabiziko bigarren eta hirugarren ebaluazioa, eta hemen esaten duen bezalaxe, kompetentzien espezifikoen batazbestekoa kalkulatzeko partzialetako pisuak erabiliko ditu. Bale? Guk ez ditugu hartzen aurre ebaluazio eta arte ebaluazio eta horiek, guk horietan ez dugu emaitzarik, eta beste botoi hau, ebaluazioak gastatu, hau berezik erabiltzen dute hizkuntzetakoak. Norbaitek esaten baldin badit lehen ebaluazioko emaitza balio duela 120, bigarren ebaluazioko emaitza 30 eta azkenekoa 50, orduan horrelakoren bat erabili nahi baldin baduzue, orduan eman behar duzue ebaluazioa hastatzeari. Beste guztiak, ematen baldin badiogu garrantzi berdina ebaluazio guztiei, ez dugu aktibatuko aukera hau eta jarraitzen dugu aurrera egitea. Berak, orain hasiko da inportatzen emaitza guztiak aurreko ebaluazioetatik, kompetentzia espezifikoa, funtsezko kompetentziak eta hori guztia. Hartuko ditu 20-30 bat segundu guztiak kalkulatzeko eta berehalase izango ditugu. Importazioa errorik gabe burutu egin da, orduan dena perfecto dago, ematen dugu okeiri, eta guazen konprobatzera ongi kalkulatu dituen emaitzak edo ez. Orduan, hementxe daukagu hezkuntzako emaitzak, hauek izango dira hezkuntza departamentura joango direnak, hauek gezioni gero emanda gero bulkatuko dira hemen, hau dira gure funtsezko gaitasunak, hau da gure arloan zenolako emaitzak atera dira deskriptore operatiboen bidez, eta hementxe daukagu kompetentzia espezifikoen emaitzak. Konprobatzeko ongi kalkulatzen duen kurtso bukaerako nota, etortzen gara kalkulagailu honetara eta klik egiten du. Eta nire kasuan, lehendabiziko kompetentzia nota finala kalkulatzeko balio du 1,21,6, 18,3, 18,3, 33,3 eta 8,3. Hori nola konprobatu dezaket? Gure pisuen intranetan, kompetentzia espezifikoen pisuan eta klikatzen baldin badu gure arloan, hemen ikusten dugu 21,7, nirean zen 21,6, baina hori da dezimal bakar bat erabiltzen dudalako, 18,3, 18,3, eta hori. Nota finala ongi kalkulatuta agertzen da. Nola egiten du lan honek? Hemen dauka nire 5 kompetentzia espezifikoak, 2, 3 eta 4 eta 5, eta orduan hemen hartzen ditu emaitzak lehen kompetentzia bigarren eta hirugarren ebaluaziotik. Adibidez, hemen lehen kompetentzia lehen ebaluazioan ez dudala lantzen, hartzen du bigarren eta hirugarren ebaluaziotik. Baina hemen dago aldaketa txiki bat egin beharko duguna. Ematen baldin badugu kalkulagailuari, hemen esaten digu bigarren ebaluazioko eta hirugarren ebaluazioko emaitzak pisu berbera dutela. Bat eta bat. Sentitzen dut, baina ez da horrelase, zen hemen ikusi dugun bezalase, honek balio du 1,25 eta honek balio du 1,40. Orduan, zer egin beharko dugu? Etorri beharko dugu honetara, editatu kalkulua, eta hemen jarri beharko dugu, bigarren ebaluazioa zela 1,40, okeres baldin banago, ez aldrebes, 25 eta 40. Eta gorde behar du, eta batek esango du, baina eskertu koinziditzen emango emaitza ondokoarekin, eske horrela izan behar da, hartzen du beraien proportzioa eta hori da islatzen dena eskubikoan. Ematen dugu gorde botoiari. Horren teorian birkalkulatzen ari dira emaitza guztiak. Gauzera egin beharko dut beste kompetentzia espezifiko guztiekin. Bigarren kompetentzia espezifikoan eguneratu beharko ditut ebaluazioen pisuak. Orduan,
Bigarren kompetentzia, lehendabiziko ebaluazioan da 50% eta bigarrena 15%. Orduan, editatu kalkulua, eta hemen 40 markatu, eta zenbat zen, 40 eta 15. Eta 15. Vale. Eta berak automatikoki kalkulatzen du ponderazioa. Gauza bera egin beharko dugu kompetentzia espezifiko guztiekin. Vale, azkar joango naiz egiten besteak. Joaten naiz honetara, kompetentzia espezifikoa da nota final honetara, eta ematen dio berriro kalkulagailuari. Hemen agertzen dira lehen ikusi ditugunak, 21,6, 18,3, 18,3, eta jaisten baldin bagara pixka bat, hemen ikusten dugu ja, oraintxe bertan jarri ditugunak ebaluazio bakoitzari. 25-40, lehen kompetentzia, 40-15, eta horrelaxe bai, konfirmatzen dugu kalkulatzen dela ondo. Bale, emaitzak ez dira freskatzen. Hemen ikusten duzu, oraintxe bertan daukagula 8,29, eta hori zen lehen ateratzen zen. Orduan, freskatzeko emaitza hauek, atera zaitezte beste ebaluazio batera, eta berriro bueltatu azkenera. Eta orain ikusten duzu, aldaketa txiki bat zen. Lehen zen 8,29 eta orain da 8,29. Egia esateko, nota aldaketa minimoa da, baina uste dugu justuak izan behar garela ikasle guztiekin eta gure buruarekin ere bai, zeren irakasle batzuk esan diazu zuen estelak ez zutela bat egiten nik kalkulatzen zuenarekin, eta hori zen hemen guztiei, ebaluazio guztiei balio berdina ematen geniela. Pues hauxe da guztia, orain zer egin beharko dugu, pasatu beharko dugu emaitza beste aldera, eta hemen kontuz borobilketekin. Orduan, borobilketak kointzitu behar dugu zenbakia ezkerrekoan eta eskubikoan, goiko borobilketa egiten baldin badugu. 8,29, pues normalen da 8. Vale, kasu honetan, ikasle honen kasuan 8,5 atera du eta ni jarri nahi nion 9 bat, eta ni jarri diot hemen 9 bat. Zer gertatzen da, badazpada, eta arazorik ez izateko hezkuntzakoekin, klikatu hemen ere bai, eta goazen jartzera 9. Nota mantendu hau eta ez kalkulatu. Bakarrik da gogorazteko agertuko da kandadito txiki bat, gogorazteko guk aldatutako nota dela. Eskatzen dudana da, aldatzea goiko borobilketa egiten baldin badugu. Kasu honetan, 9,23 eta borobiltzen dugu 9 batera, hau ez da 10 bat izango. Orduan hemen ez dugu ez derrez zentesimarik edo 10 kendu behar. Vale? Hemen berriro gauza bera, 7,59, pues nik hau borobildu nahi baldin badu 8 batera, hemen ere bai jarriko du 8 bat eta kitxo. Bueno, pues hauxe da erakutsi nahi genizuen guztia. Mila esker eta barkatu eragozpenak.